Sombrelua eraman gizon bat ikusi nuen furgoneta baten ondoan, eta begira gelditu nintzaion. Oso ondo ematen ziola pentsatu nuen. Altua zen, berrogei bat urtetakoa, oso gizon egokia. Abokaturen batean pentsatu nuen, baina ez, ezin zen abokatua izan, furgoneta berea zela zirudien, eta haren atzeko atea zabaltzera zijoala. Eta orduan, tomate baten marrazkia zeukan kaxa bat azaldu zen haren eskuetan, eta guztia gogoratu nuen instantera, tasisen bidez jakindakoa rosiren joka bitxia. eneukan ziurtasun premiarik baina gizonaren atzetik sartu nintzen dendan hemen dago gure kasatxoa, esan zuen rosik gizona ikustearekin batera soineko estampatu eta gorrista bat eraman eta pinturaren ukitu txikiak zeuzkan espain eta begietan belar horista batzuk zeuden mostradore gainean txarro batean sartuta soldaduentzako vitaminak esan zuen gizonak Zaude pixka batean, aurrena bezero honin zerbituko diot, desenku usatu zen, Rosi. Bat ere presarik ez daugat, azaldu zuen gizonak zigarro bat ateraz. Dendaren atzekaldea ilun betan zegoen, baina antzenman zitekeen, alere, plastiko txuriz estalitako tontor bat. Han zeuden, dudarik gabe, Rosi kerositako tomate kontzentratu guztiak.